Lehenengo galdera. Esan 3 zientzialari erreferenteren izenak. Bigarren galdera. Lotu pertsona bakoitza dagokion formakuntza edo lanbidearekin. Ez gara lehiaketa bat bihurtu, baina gaurko saioa bai egongo dela galderaz beteta. Emakume eta neska zientzialarien nazioarteko eguna izan da aste honetan, eta besteak beste jakin nahi dugu zenbateraino ditugun errotuta genero estereotipoak, zerk baldintzatzen duen neska batek ibilbide zientifikoa aukeratzea, edo zertan egin dugun aurrera eta zer dagoen oraindik egiteko. Ongi etorri Teknopolisera! Bai, Marie Curie, Einstein eta Newton. Marie Curie, Txenike, Newton, Einstein eta Marie Curie. Stephen Hawking y Albert Einstein. Severo Ochoa, Einstein, Hawking, Graham Bell, Santiago Ramón y Cajal, Santiago Ramón y Cajal, Madame Curie, Einstein, Tesla, Edison, Einstein. Einstein etortze zait, Curie, Einstein y Marie Curie. Margarita La Sala, Thomas Edison, Tesla. Albert Einstein, Stephen Hawking. Cristina Garmendia, Etxenike eta Stephen Hawking. Erreferente diren zientzialarien izenak eskatu dizkizuegu, eta gaur Teknopolisen erreferenteetako batekin egin dugu hitzordua. Ana Zubiaga Elordieta genetika irakaslea da Euskal Herriko Unibertsitatean, minbiziaren oinarriak ikertzen ditu. Jakiundeko Zientzia, Arte eta Letren Akademiako kide da, eta Elujar merezimendu saria jaso zuen 2021ean, zientziaren divulgazioari egindako ekarpenagatik. Zubiagarekin gaur dugun elkarrizketaren xedea ordea, ez da ikerketa. Gaur ez dugu genetikaz hitz egingo, gaurko gaia da emakumeak eta neskak zientzian. Hortaz hitz egingo dugu, ezta? Ondo. Aspaldiko ezaguna zaitugu, Teknopolisen denboraren erreferentziatik nola esango zenuke evoluzionatu duela emakumeak eta neskak zientzian duten papera. Bueno, nik uste dut aurrera pausoak eman direla, azken urte hauetan. Eta hori nire arloan ikusten dut zenbait gauzatan. Esate baterako, taldeen buruak gero eta gehiago dira emakumeak. Ikusten dut esate baterako artikuluak argitaratzen ditugunean, zein den lan horren nagusia edo burua ere emakumeak. Askoz gutxiago zeuden orain 30 urte, orain horiek ere ikusten ditut. Orduan, aurrera pausoak modu esanguratsuan eman dira. Egia da, oraindik, hor bidean gauzela, oraindik badaudela esparru batzuk falta zaienak, baina, positiboa da. Beti dago bainaren bat, ezta? Tira, ikaragarrizko atentzioa deitu dit L'Oreal UNESCOk zientzia munduan emakumezkoei ikertzailei ematen dien sari baten harira inkesta bat egin dute, eta emaitza izan da, harritu nagoena erabat, ezta? Erantzun dutenen 63%ak uste dute emakumeek ez dutela balio goi mailako zientzia egiteko. Esango nuke, eta ez bakarrik Espainia mailan, bai Europa mailan ere, esango nuke batez ere hor aurreiritziak daudela. Aurreiritzi horien eta aipatu dugun datu horrek azalduko luke behar bada emakumeek aukera gutxiago egitea, zientzia karrenen alde apustu gutxiago egitea, ez da? Bai. Eta hor, zenbait plano nik uste bereizi beharko liratekeela. Iruditzen zait alde batetik badaude dela mezu diskriminatzaile batzuk jaiotzen garen eskerostik agertzen direnak. Ume txikia garen ez geroztik ikusten ditugunak, mezu horiek. Eta naiz eta, mezu txikiak izan, zeharkakoak izan, urtean zehar eta urteetan zehar, zirimiria bezala, astiro pasatzen sartzen zaizkizu barroraino eta ez urretaraino sartzen dira. Zuk ingeniari ezamarru duzu eta zuk ez duzu balio. Horrelako zerbait. Hori, eta orduan,
hori da ikusten duguna, nik pairatu izan dudana eta pairatzen dudana, eta oraindik ere ikusten dudana hori horrela dela, eta maila askotan, familia mailan, gizarte mailan, bertan eskolan, eta abar. Mundu mailan, zientzia, teknologia, ingeniaritza eta matematikako goi mailako ikasketak hautatzen dituztenen 135 besterik ez dira neskak. Ez dago arrazoi biologikorik arrakala horren atzean. Izan ere, bokazio zientifikoa ez da zerutik jasotzen den dei bat. STEM ikasketak aukeratzeko erabakian, faktore individualez gainera, familiak, eskolak eta gizarteak eragin handia dute. Hasteko, familiaren egoera sozioekonomikoa STEM ikasgaietako nota hobeekin lotzen da. Gainera, ikerketek diotenez, gurasoen hezkuntza mailak, lanbideek, espektatibek eta sinesmenek ere batera edo bestera orientatu ditzakete neskak. Adibidez, neskak eta mutilak desberdin tratatzen dituzten gurasoek, STEM gaitasunei buruzko estereotipo negatiboak indartu ditzakete alabengan. Eskolan ere irakasleen uste eta jarrerek neskengan eragin handia dute. Are gehiago, STEM arloetako irakasleak emakumezkoak izateak, zientziaren pertzepzioa hobetzen die eta gaiarekiko interesa eta konfiantza indartzen dizkie. Irakasleen lana da baita ere erreferente femeninoak nesken eskura jartzea eta gelako genero dinamikei adi egotea. Argi dago faktore sozialek ere garrantzi handia dutela karrera hautatzerakoan. Genero rolek eta estereotipoek zientziatik urruntzen dituzte, eta genero berdintasunerako neurriek berriz, areagotu egiten dute nesken parte hartzea. Zientzia irakasgaia lantzeko moduak eragin zuzena du ikasleengan. Matematika eskoletan genero ikuspegia txertatzearen garrantziaz eta modu ez galdetu diogu Uzuri Albizuri. Izan ere, bera matematikaren didaktikan espezializatu zen eta genero ikasketak ere baditu. Ikerketek diotena da, eta nire esperientziak ere hala erakutsi dit, inertziak maskulinoak direla. Zeintzuk dira inertziak matematikaren irakaskuntzan? Bueno, inertzia bat da, irakaslea eta ardela izatea ikasgelaren erdigune, banakako lana da beste inertzia bat, eta beste inertzia bat da parte hartzea ikasle bolondresen esku uztea. Klaseak modu horretan antolatzen ditugunean, zer gertatzen da? Neskek askoz gutxiago parte hartzen dutela mutilek baino, eta nesken matematikako ikasle bezala duten autoirudia askoz kaskarragoa dela mutilena baino. Klaseak modu inklusiboagoan antolatzen ditugunean aldiz, egoera beste bat da, aldatu egiten da. Zer da klasea modu inklusiboan antolatzea? Bueno, alde batetik elkarlana sustatzea eta ez lehiakortasuna, jarduerak talde txikietan aurrera eramatea, konfiantza asko giroa sortzea, ze hori ez da usaz egiten hori eraiki egiten da, eta parte hartzea irakasleak berak erregulatu eta orekatzea. Gauza hauek guztiak egiten ditugunean, ikasleen esken parte hartzea igo egiten da, eta baita bereien autoirudia ere hobetzen da asko mutilekin parekatzeraino. Eta mutilen autoirudiak ez du bera egiten. Metodologiaz gain, Uzurik dio edukietan ere hobekuntzak egin daitezkeela. Esaterako matematiketako testu liburuetako genero estereotipoak ezabatuz. Orduan, hori guztia kontutan hartuta, zer egin dezakegu? Materialaren errebisio kritikoa egin, gure uste eta gure iritzien errebisio kritikoa egin, genero estereotipoak gelara eraman eta gelan esplizituki landu, hori guztia egiteko irakasleok formakuntza behar dugu eta hori bitarteko jarri behar dira. Eta bueno, ikasle guztientzat sostenguzkoak izango diren
parte hartze ereduak, metodologiak eta hartu emanak bultzatu, ez? Sariei buruz hitz egingo dugu, sariak ere badirelako errealitate honen erakusle edo adierazgarri, ez da, datu gehiago. Sariak urtero uste dut egiten dugula Nobel sarien inguruan bideoa 103 bakarrik emakumeak, ez da, eta jende harrituta gelditzen da urtero. Eta beste datu bat, Espainiako zientzia sarietan emakumeak 18, asko ematen du, baina 18 bakarrik, ez da, hor ere alborapena. Alborapena, bai. Hala da, eta ez da, askotan ez da, emakumerik ez dagoelako. Baina ohitura guztiak dauzkagu, pentsatzeko lana ondo egin duena gizonezkoa izan dela. Eta oraindik kostatzen ari zaigu, hor badaude txiste batzuk eta hola, norbaitek esaten duenean, mediku famatu bat eta bururan zer etortzen zaigu, eta beti gizonezko mediku famatu bat etortzen zaiguna, ez? Zuei saio hasieran proposatu dizuegun joko bera atera dugu kalera. Lotuko aldituzte emakumeak zientzia lanbideekin? Zalantza asko izan ditut, baina gaur egun emakumeek unibertsitateetan da nagusi dira, eta pentsatu dut horren errefleju hemen adieraztia, ez da? Las dos mujeres me han transmitido así como si fuesen auxiliar de enfermería. Adibidez, nire egiten dut lan Osakidetzan, eta ikusi ditut gizonak, ez? Auxiliar enfermerian egiten dutela lan, eta le veo al matemático un hombre como muy seguro de sí mismo y ella la veo cara de una mujer muy inteligente y a ella que la veo con rasgos como más dulce, más risueño, me ha parecido auxiliar de enfermería. Y después la que he puesto en matemática, pues me transmite que es una mujer que tiene un rasgo alemán, que tiene una frente muy despejada, y entonces pues para mí pues sí puede ser tranquilamente en matemática. Los hombres son más propensos a estudiar la ingeniería y a estar metidos en ese tipo de jaleo, pese a que las mujeres hacen un trabajo maravilloso, no hay que decirlo. Por la edad, pues a veces inconscientemente hasta en el sexo, pues yo soy ingeniero, en mi profesión el 80% somos hombres, en la sanidad hay más mujeres que hombres, pues por eso un poco igual, sí. Hau kazetari bezala nahiko garbi neukan, itxura zeukan, eta hau ere, iruditu ze pertsona bat, osnarketa pertsona bat, ez dakit iruditu zait, ez zaukat zergatia. Zorionak, bete-betean asmatu duzu. Gainerakoak ere txukun aritu dira. Gehienek lotu dituzte emakumeak lanbide zientifikoekin. Horregatik uste dut, ona dela neska eta emakume zientzialarien eguna eta horrelako beste egun batzuk eukitea, ikusgarritasun bat emateko, ez da, emakume zientzialariei. Emakume zientzialari asko daudelako gizonak bezain onak, baina hor, nolabaiteko gizonezkoen klubak daude, nolabait esateko, ez da. Euren artean lagun, euren artean txokotxo modua egiten dutenak, boterea daukatenak, eta nori gustatzen zaio botarea ematea? Inori bez? Hori da alde batetik, eta gero beste alde batetik da kanpoan dagoena aldez aurretik dagoen egitura jarrita, ez? Eta egitura horretan, emakumeak oraintxu arte ez dira sartzen izan, ez zegoen lekurik emakumeentzako, eta naiz eta emakume batzuk oso baliosoak izan, betidanik izan direlako eta oso arrakastatsuak, bereientzako lekua egonda bakarrik beko mailatan, baina hor nolabaiteko sabai moduko bat egonda, ez da askotan horixe ikusten etzena, baina hor dagoena jarraitzen duena leku askotan oraindik egoten eta ez diguna utzi naiz eta merezimendu guztiak eduki joateko, ez? Eta orduan, plano guzti horiek danak bateratzen dira ezin aurrera jarraitu ahal izateko ahal izango beharko genduken moduan. Ainhoa Lete industria antolakuntza ingeniaria da. Bund Planet enpresa teknologikoa sortu zuen 2000 urtean eta bertako zuzendaria da. Iaz, enpresari honenaren saria eman zion Gipuzkoako emakume enpresari profesional eta zuzendarien elkarteak. Txalopero bat, Bund Planet enpresako CEO-a den Ainhoa Lete Núñez. Sari honen helburua esparru ekonomikoan nabarmentzen diren emakumeen lana aitortzea eta ikustaraztea da, berdintasuna sustatuz.
Ojalá no hicieran falta estos premios, pero la verdad... Nahiago nuke sari horiek beharrezkoak ezpalira, baina egia esan, oraindik emakumeok ordezkaritza txikia dugu zenbait arlotan. Empresas tecnológicas requieren fuerte... Teknologia enpresek inbertsio handiak behar dituzte, eta emakume batzuek kapitala aurkitzeko dugun zailtasuna oztopo bat da batzuetan. Pues resulte a veces un hándicap. Por ejemplo... Adibidez, 2020an startup motako enpresetan egindako inbertsioen 2,3 baino etzen bideratu emakumeak buru dituzten enpresetara. Eta Europan iaz 1,1 baino ez. Horrek esan nahi du emakume batzuek zailtasun gehiago ditugula kapitala lortzeko. Inbertitzaile batzuek ez dutelako ikusten etorkizuneko Bill Gates izango garenik. La situación está mejorando... Egoera hobetzen ari da, eta iaz berri on bat izan genuen. Emakumeak buru zituzten Europako 23 enpresak $20 milioi gorako balorazioa jaso zuten. Hori gauza positiboa da, duela 10 urte horrelako enpresa bakarra egon baitzen. Así que es muy importante que las mujeres... Beraz, oso garrantzitsua da emakumeok zientzia eta teknologiaren arloan lan egitea, etorkizuna baita, eta eragin nahi badugu, hor egon behar dugu. Bunt Planeten adimen artifiziala uraren sektorean aplikatzen dugu. Brain Planet izeneko softwarea garatu dugu. Besteak beste ur hornidurako sareetako iesak detektatzen ditu. Ur iesen Google Maps moduko bat da. Baina gainera, beste gauza batzuk ere egiten ditu. Hala nola, uraren kalitateari buruzko arazoak detektatzea, saneamendu sareko buxadurak, egoera desberdinak simulatzeko aukera ematen du. Adibidez, zer gertatzen den uraren sarean aldi batez etena badago. Edo banaketa sarean, kloroa modu homogeneoan banatzen laguntzen du. En mi trabajo es imposible aburrirse porque... Nire lanean ezinezkoa da aspertzea, egunero desberdina delako. Gainera, herrialde askotan ari gara lanean eta kultura desberdinetako jendearekin harremanetan nago. Industria antolakuntzako ingeniaritza ikastea erabaki nuen, hainbat esparrutako arazoak konpontzeko aukera emango zidalakoan. Eta hain zuzen ere, Bunt Planeten horretan ari gara. Uraren arloan ari gara lanean, mundu mailako arazoa dena, eta horrek oso pozik sentiarazten nau. Beste faktore bat ere badago, ez da familia eta karrera zientifikoa uztartzeko zailtasunak. Horiek ere, errealitatea. Gordina esango nuke. Hori ere ekuazioan sartu behar dugu. Ikusten duguna da, konziliazio hori egitea askoz bezailagoa dela emakumeontzako. Eta hori horrein jarraitzen dugu hor. Hor daukagu momentu honetan erronka. Baina horrek esan nahi duena da, konpondu gabe daukaguna dala gure erlazio pertsonala edo erlazio familiarra. Ze azken batean emakumeak erabakitzen badu ez joatea da badaudelako beste lotura batzuk hemen uzten dutenak, ez? Eremu akademikoa gainditzen duen arazo batek dela konpondu beharrekoa. Bai. Nik hor ikusten du landu behar dugula. Batez ere gure eremu akademikoan hainbat aurrera pauso eman direlako berdintasun bat lortzeko asmoz, ez? Eta badakit eremu familiarrean eta gizarte eremuan ere ari direla horrelakoak egiten. Baina hor atzerago dator eremu akademikoan datorrena baina. Unibertsitatean pauso eta neurri asko ematen ari zarete, ez da? Bai. Aurrera pausoak ematen ari dira, neurri zehatzak. Erabaki zehatzak hartuz, ez da? Baina hori kanpoan egitea zailagoa da. Bai. Unibertsitatean esate baterako niretzako oso lagungarriak izan direnak, esate baterako tribunal guztietan parekotasuna egotea. Edozein ebaluak eta prozesu eman behar denean parekotasuna egotea, ez? Osea, azten ginen pentsatzen, bai, hori horrela bada, baina emakume horrek ez zuen merezi hor egotea, segizonezko bat, nahi dozuna. Baina hori, hortik hasita, emakumeok orain badakigu tribunaletan zer eskatzen den, zer nola aurkeztu behar ditugun gauzak, zertzuk esan behar diren eta zertzuk ez. Eta orain, ja, badakigunez hori, bagoaz gure lantaldera eta esaten diegu, gure jendeari esaten diegu, aizu, honela eta honela eta honela egin behar dira gauzak. Eta horrelako gauzen txikitxo batzuk laguntzen ari direna emakumei edo esate baterako gu ebaluatzen gaituzte 5 urtero edo 10 urtero, segun zein lekutan, ezta? Emakume batek ume bat izan badu, momentu honetan urtebete extra bat edo ematen diote emakumeari eta orduan bere ebaluaketa urte gehiagotan egiten da.
lagungarria, ze badakigu gutxienez urtebete, normalean, ume bat euki eskero, parentesi moduko bat izaten dela gure ibilbide zientifikoan. Eta orain arte, lortu ez dugun gauza bat izan da, oraintsu hasi dira horrelako neurriak hartzen. Lan asko gustatzen zait, alde batetik ikerketa dalako, hau da egunero ikasten dozuz gauza barriak, beste alde batetik nazioarteko mailan egiten dugulako ikerketa, eta bestalde irakaskuntza, nire ustez, bebai mundua eraldatzeko beste aukera bat dela, ez? Etorkizuneko ingenieriak eta ikerlariak laguntzea bide honen hasieran. Arrate Alonso telekomunikazio ingeniaria da. Mondragon Unibertsitatean egiten du lan ikerlari eta irakasle moduan. Bere ikasle garaian, gelan 50 lagunetik 10 ziren emakumeak, eta gaur egun ere bere ikasleen artean, nesken portzentajea 25%koa baino ez da. Egunerokotasunean eta lanean beti sentitu izan naiz ikerlarien artean ikerlari. Ohitu garelako txikitatik minoria bat izaten eta ibiltzen. Baina egia da, hori ez, beste garai bateko marko mentaldun pertsoneka egin dugala bihar, eta eurengatik noizbehinka jaso izan dudazela anekdota bitxiak. Adibidez, Bruselasen egon nintzanean proiektu europar bat kudeatzen, izan genuen lehenengo face-to-face meetinga, bildu ginean, nintzen emakume bakarra, eta lankide bat nire gana hurbildu zen, eta eskatu zoztan kafesne bat mesedez. Pentsatuta, nik sekretaria izan behar nintzela, eta ia esan ni momentuan harritu nintzen, baina bertazatu nintzen, kafea atera, niretzako beste kafe bat, eta hasieran nire burua aurkeztu behar esan eban, eta denak harritu ziren, baina normaltasun osoz eta aurrera egin gendun. Esperientzia horiek alde batera utzita, Arrate baikorra da. Antzinako marko mental horiek ezabatzen ari direla uste du. Adibidez, nik ikaslea izan dakuan, klasean irakasleak egiten zituen noizbenka broma matxista batzuk, eta guk bere momentuan normaltzat hartzen genituen. Eta nire ustez gaur egun hori ikasleek, irakasleek ez genuke hori ahalbideratu klasean. Hori bai dela aldaketa nabari bat. Eta bestalde instituzionalki azkenengo 3 urtetan edo esango nukeni aurrera pausu garrantzitsuak gertatu direla. Adibidez orain berdintasun planak implementatzen ari gara, bai unibertsitatean, bai enpresetan. Berdintasun plan hauek izatez badira diagnosi erreminta bat bermatzeko berdintasuna badagoela instituzio ezberdinetan. Eta ez hori bakarrik, baizik eta Horizon Europe programa markoan, ikerketa eta innovazio programa markoan, Europa mailan, berdintasun plan hauek derrigorrezkoak bihurtuko dituzte. Nire ustez hau bai dela, hori ez, inpaktua izango dauen neurri bat. Nola gaindituko dugu egoera hau? Pauso txikiak emanez. Konturatuz beti non dagoen horrelako alborapen bat. Askotan eskara konturatzen. Identifikatu lehenik berba da. Lehenengo ikusi alborapen horiek zeintzuk diren, eta gero horri aurre egin. Azken urte gutxi hauetan, batez ere gure inguruan, emakume asko ari gara konturatzen horietaz, eta horri, zerbait aldogun neurrian behintzat aurre eginaz, oraindik iruditzen zait gizonezkoak atzetik datozela, orokorrean hartuta, eta uste dut hor badaukagula zeregina oraindik, gizonezko hoiei ere erakusteko zeintzuk diren alborapen hoiek eta hoiek ere parte hartzeko. Beraien parte hartze gabe, derrigor lortu behar dugu hoiek ere barneratzea. Bat egitea, irten bidean, ez da? Bestela. Beste alde batetik, erakundeek hori da orduan arlo pribatuan edo nolabait lantzeko. Eta beste alde batetik, erakundeek neurri batzuk atera behar dituzte. Ze esango dizut, emakumeak denbora gehiago ematen badu zaintzan, adibidez, euki beharko lukeena da, soldata gehiago, emakume horrek, hortik diru zati bat erabiltzeko zaintzarako. Orduan, horrelako pausoak erakundeek eman aldituzte. Egin dituzte batzuk, badinotzut, baina nire ustez badaude beste batzuk onartzekoak, oraindik zaintzan asko dagoela egiteko, eta horrelako asko diruak
laguntzen duela. Eta bat izango litzateke, baina beste milaka egon daitezke, soldatan hor zati bat ematea zaintzarako. Laguntzak, zaintzarako. Laguntzak horrelakoak. Ikusiko dugu berdintasuna inoiz? Bueno, zuketanik segurutik ez. Baina, ze pentsatu behar duzu, sistema hau errefinatu dala mendeetan zehar. Botere sistema hau modu honetan jartzea urteetan landutako gauza bada eta perfekzionatutakoa. Eta orduan, orain aurkitzea zeintzuk diren hor alborapen horiek, zeintzuk diren arazo horiek, eta horiei aurre egitea, kostatuko zaigu. Baina, bueno, hemen gaude horri aurre egiteko. Genero parekidetasunerako bidean urratsak ematen ari diren arren, lanbide heziketako alor batzuetan oraindik ere oso emakume gutxi dago. Automozioan adibidez. Proportzioa txikia da, gaur egun ondion ere, bat ikasle izango ditugu automozio zikloan gutxi gora bera, eta horietatik 6 emakumezko bakarrik. Betidanik mekanikan eta tailerretan ikusi izan ditugun rol horiek apurtzea ondion kosta bitzen dauela. Zorionez, gu ere horretan lanean ari gara, mekanikari izan nahi duen edonor, berdin da neska zein mutil, hemen tokia daukola ikustarazteko, baina ondion ere lan asko egin beharra dago. Automozioa ikasten ari diren neskak animatzeko, esperientziak partekatzeko eta beste eredu batzuk ezagutarazteko, automozioko neska ikasleen topaketak egin dituzte azken 2 urteetan. Usue Moralesek topaketa horietan parte hartu zuen graduko neska bakarra zenean. Etorri zen beste eskola batzutako emakumeak, eta izen zan oso politxa, eta gustau jaten pila bat, ze ikusi nagoen ginela gehiago. Osea, ez nintzela bakarra naiz, eta egon hemen bakarra, badazela emakume gehiago guztetan jakiela hause, eta inzustan ondo sentirutia. Automozio ikasketak egiten ari diren emakumeek badakite lan mundura jausi egitean ere ez dutela emakume asko aurkituko, parekidetasunerako bidea zabaltzen ari direla. Horrek ez ditu kikiltzen eta beste emakume batzuk automozio alorreko ikasketak egitera animatzen dituzte. Ez begiratzeko prejuizioi, hau bai dela emakumeen mundua, bai emakume eta gizonen dako dela, ez dauela egun biharrek prejuiziorik. Orduan, etortzeko eta itxeko hau guztetan jakie benetan, dela danondako mundu bat. Hala ere zuk, zientzia karrera bat hautatu zenuen eta aurrera egin duzu. Zerbait hona izango du, zure ikuspegirik, ez da? Bai, asko. Nire lanbidea da dagoenik eta politenetakoa. Ez dago gauza, ez dakinik posgarriagorik edo, zuk planteamendu biologiko bat edo galdera biologiko bat egitea eta aurkitzea horren erantzuna. Eta ez bakarrik hori, gero erantzun horrek edo aurkikuntza horrek balio dezakeela gizakiaren aurrerapenerako edo gaixoen osatzerako edo horrek ematen duen biziposa, satisfakzioa hori ikaragarria da. Saioa bukatu da, baina emakume eta neska zientzialarien egunaren inguruko ekitaldiak oraindik ez. Otsailaren 18 bitartean jarraituko dute emakumeak zientzian 2022 ekimenak antolatu dituen ekintzek. Hala nola, esperimentu tailerrak, zinema eta antzerkia, hitzaldiak, mahai inguruak. Jarduera programaren berriz zehatza izateko sartu emakumeakzientzian.eus webgunean. Gu bagoaz, datorren astean zientzia gehiago. Ateak inori isten ez dizkion zientzia noski. Ordura arte, agur!